Sagar gorri txikiak elektrizitaturik bezala zebiltzan lurrean biraka, elkar jotzen. Indar gutxiz botatako sagar batek Gregor bizkarrean ukitu, baina kalterik sortu gabe erori zen. Haren ondoren egan etorritakoa, ordea, bizkarren erdian iltzatu zitzaion. Gregorrek narrazean alde egin nahi izan zuen, leku aldatuta joango balitzaio bezala ustekabeko oinaze sinestezin hura. Baina bertan josita sentitu zen, eta zentzumen guztiak nahasita zabaldu zuen gorputza. Ikusi zuen azkena izan zen bere gelako atea zabaltzen. Arreba garrasika eta haren aurretik ama zalapartan, alkondera hutsean. Arrebak erantxe egin baitzion, zorabioaren erdian arnaza hobeto arzezan. Aitaren gana korrika, askatutako gonak bata bestearen atzetik lurrera erori. Gonekin estropezuka aitaren ganaino heldu, ura estu bezarkatu. Une hartan ikusmenak kale egin zion Gregorri. Eskuak aitaren garondoan jarri, eta Gregorri bizia barkatzeko eskatzen.